Ez genuen, ez arbilik eta ez urik. Urik ez. Urik ez genuen. Iturri ja genuen, txetik an, egun metrola, bera. Tak, han hartu gura, eateko urruti jo homok genuen. Etortzen zen Jaizkibeltik an ura goiti bera, eta gure ematen genuen pues, kalderak egitxea. Gehen arekin ahotu ginen ustar, jemen bizkarretu bitu ite zintzilik. Ematen genuen, eta karrire bai, eta buruan, ura eta altzen zela. Nire amak ematen zituen bi balde hemen eta buruan beste bat. Eta etxeako bakarrako izan bazen, nahun animalian zakore bai. Eta arropa garbitzea, eta txurri jasaten zen, txurri zea, eta han garbitzen genuen. Putzu marren zertuta. Eta nahitzen ginen gu, bost, ze etxeetako bai. Ze arropa garbitzen. Ez genuen dutxik, garbitzen ginen. Bai, elzien ura dutu eta ara botata. Ola garbitzen ginen. Minon, gaineago, sortzi zen idegea. Kaldera, harrapa garbitzen biltzen nintzen kaldera ondugitako batian ura berua jarri. Eta lehen dabezi garbitzen zituen akankak eta zea, ura garbileakin, minon gazken dago, denak ura beakin. Iru bon behiatzen bitxe guztinean. Gehileetan ez zain arginen. Baten zen askotan ezke, aize pixke bat atatzen zen nian orduan. Linea zen umat eta itxan zen zekun argila joan. Eta jote ginen nioan egunetan argitik gabe. Eta jabe esaten dugu nuen kandelakin eta betrolio ez da ginen katxarun jarrita eta faulak eta hola zin. Gainekoan guk ekonomikako horakoa bai. Bai, hoi izautun duen. Beti zua piztua daten zen. Udara eta... Bai, karo, zuak initzen zen. Baina egurra, eskosaba bat genuen baita ere, azerra aderotan lan itzen zuena. Eta harrek ekartzen txirbila eta zerrin, txirbila eta egurra. Ikatza bai, sakuak edo hola. Eta egurra ilauntzeko, osea, egurra, onbeste egurre zehatzeko. Horrekin izan genuen bai. Eta karbonerak, eta gauzo horiek, eta karbonera ditzen genio, klaro, ikatzat eukitzeko lekuak eta ere holako zuan onduan, horrelako kajoi bat. Eta guen itxe karbonera beti ikatzez beti joten zen, ikatzakin lan zu egiten genuen. Orduan frigorifikoak etzien, baino adibidez guk nebera da genuen atxarotza, atxak egina, eta orduan jartzen genuen neberan barruan balde bat, eta han sartu ba, gelako eskorra. De berazen, frigorifikoa bezala, baina motorri gabe. Motorri gabe. Eta goian, txakat, zea bat, apartamento bat, eta han jartzen zen gela. Eta gero sakakatzen bat, ura biltzeko, urtu zen, ura biltzeko. Eta hango hotza zen, gela horrek ematen zen hotza. Egunero gela erosti behar izaten zen. Egunero batzutan bi egunetik behin, hola, baina... Gela bai, gela azaltzen zuten. Aztu eta karro bat egin, tozten zen zagoen dik, eta gela. Nebra atzutena freskera bat zuten. Armario moduko bat. Gurean lehioan azpilean, armario moduko bat, bi atez euskan, eta bi apal. Gu gehitxean beti nizatut freskera. Hoizea zen, ez de kaja bat, kale aldea, bat ez de kale mozpela bat zen obia, eta zari egin, ez ebluiak eta zartzeko, eta antxeoki gauzak, jateko eta zera gauzak. Lehenengo telebistak azaldu ziren tabernetan, fula ikustak eta ginean tabernetan. Guk ez genuen, horako dira asko baino, izeba osabak eta bai, eta nire bitzen zait, irurogeita iru edo lau edo horrela ja izango genuela telebista, etxean. Ze etortzen zen gure etxea ostegunetan lesoko ume guziak etortzen zen. Telebista jarri ja, bai, pasa, telebista jarri ja, telebista... Gure anaian eta lagunak eta hispanak eta, bera izatei zupa, ogoiti gora. Telefonoa ez genuen etxetan. Ia telefonoik etzen, lokutoio bat, plazan. Eta ez da, lau itxe, telefonoak egin. Denda txiki bat zegoen barri joan, eta dendan. Tan dendatik enkargo guztiak, oza, zure etxea deitzeko, deitzen zizuten dendara, eta dendatik joaten zen horbet abizatzea. Eta dendara egisten zen, eta itze egiten zen. Ola funtzionatzen zuen hasieran. Gero, guatzen az, itxia jarri genuen nian, hemen de inguru honetan, lehen da biziko, tarrak izango ginen, gizun hasi zen nian arrainak inda zen.
Eta solizitatuta zen bat demorandu ginen zai jartzeko. Igual, urte bete, telefonua jartzeko solizitatuta. Eta gero ja jarri zuen, gure sotua bizilan batek zuen, eta guko handik ez genuen. Eta bizo guztiak beraien aiatzen zaiaten. Eta bai, bitxori, telefonoa, eta igotzen zen, eta bestela bizu eman. Ze bizitza, guain kexatu iten gea.